Eder eta mardula, Andrea ezin ederragoa, seme hala gabe politaskoa, txukunak eta ondo ezia, dena baina ez da horrela, ez dira denak modukoa, badira itxusi txikia, argalak eta ez egokia, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik egiten dut zure sana, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik ematen dut neure limosna, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik egiten dut zure sana, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik ematen dut neure limosna. Agirretarko Maria, aita aitona bezala, abizen eredugarria, izena berriz normala, Jose Mari eta Josune, seme alaba birbia, emaztea biren edurne, horratx gure argazkia. Geu gara Aitor zaharraren leinua, hainbat euskaldunen eredua, badugu bai, ore eta dirua, baina odola da garrantzitsua. Mendez mende gure artean gorde da, asada haien lehengo ohitura, hizkuntza arteak herri jakintza, horretan datza gure ondarea. Dotorea gure etxe zabala, gure txale eta gure kotxea, gure jantziak moda-modakoak, eta jakiak ezin hobeak, dena baina ez da horrela, ez dira dena guainakoak, badira etxerik gabeak, langabetuak eta pobreak, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik egiten dut zure sana, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik ematen dut neure limosna, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik egiten dut zeure sana, hau guztiagatik eskerrak jauna, pozik ematen dut neure limosna.